Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk gizakiak berritu egin dituzu, bere izatea goratuz. Ezaztu zure maitasunaren helburu guztiak eta bataioaren bidez jaio direnei emaizkiezu zure doai ederrak. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan Pablo eta bere lagunak Pafosen itsasoratu eta Panfiliako Pergera heldu ziran. Han Joanek alde egin zien eta Jerusalemera bihurtu zen. Besteak berriz Pergetik Pisidiako Antiokiara joan ziren, eta larun batean sinagogan sartu eta han eseri ziren. Legearen eta profeten irakurgaiak egin ondoren, sinagogako buruzagiek ohar hau bidali zieten. Senideok, herriari adorea emateko zeo zer esan nahi badezue, hitz egin zazue. Zutitu zen Pablo eta isiltzeko keinu eginda hitz egin zien. Israeldarrok eta Israelgo jainkoa gurtzen duzuen guztiok. Entzun, Israel herri honen jainkoak gure aurrekoak aukeratu zituen eta herria ugaritu zuen. Egipton arrotz zirela eta bere besoaren indarra handiaz atera zituen handik. 40 urtez eramanpenez gidatu zituen basamortuan zehar, eta Kanaan lurraldean 7 herrialde hondatu ondoren haien lurra eman zien ondare. Hoietan guztietan 250 urte igaro ziren. Gero buruzagiak eman zizkien Samuel profetar arte. Orduan Israeldarrek erregea eskatu zuten eta jainkoak Saul eman zien, Kisen semea, Benjaminen leinukoa, eta 40 urtez izan zen errege. Gero David eman zien errege. Berari buruz aitormen hau eginez, arkitu dut David, Jeseren semea, nire gogokos gizona, nik nahi dudan guztia beteko duena. Hitza emanda zeukanez, honen azitik atera zion jainkoak Israeli salbatzailea, Jesus. Hau etorri baino lehen, Joan bataiatzaileak bihotz berritzeko bataioa iragarri zion Israel osoari, eta bere bizitza amaitzera zihoalarik honela zioen Joanek. Ez naiz ni zuek uste duzuena, badator nire ondoren beste bat, eta ni ez naiz inor haren oinetakoak askatzeko ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren naia, zoazte pozik haren gana, gora eta gora hari kanta. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren naia. Jauna
jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik aintza zuri jauna. Jesusek bere ikaslei oinak garbitu ondoren esan zien, bene-benetan diozuet, morroia ez da nagusia baino handiagoa, ez da bialitakoa ere, bialtzailea baino handiagoa. Horretaz jabeturik, zorionekoak izango zarete. Horren arabera jokatzen baduzue. Ez diot hau zuek guztiongatik, badakit bai, nortzuk aukeratu ditudan, baina bete beharrekoa da liburu santuak dioena. Nire ogitik jaten duena kontra jeikiko zait. Aurretik, gertatu baino lehen esan dizuet, gertatzen denean, ni naizela sinis dezazuen. Bene-benetan diozuet, nik bialitakoa onartzen duenak, ni onartzen nau, eta ni onartzen nauenak, biali ninduena onartzen du. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko evangelioa, hain zuzen ere, azken afarian kokatua dago. Eta gaur egungo pelikuletan pixkat modan dago bezala, momentu baten gaude, baino gero atzera buelta egiten da. Pentsatuz, nondik heldu diren gauzak, ze konversazioak izan diren, eta pixkat kokatzeko bezala. Eta esan genezake, gaurko evangelioa piztuera ondoren askozaz ere hobeki uler dezakegula. Guri beti hola tokatu zaigu, hau da guk evangelio irakurri dugu, beti piztueraren ondoren, baino Jesusen ikasleei ez, bere apostoluei ez. Hau da, haiek, holako gauz guzti hauek aditzen zituzten, baino haientzako asko misteriotsuak ziren, enigmatikoak. Jesusek esandako gauza asko bere momentuan ez zituzten entenditu, eta hauxe dugu bat. Hain zuzen ere, Jesusek halako keinu eder bat egin nahi izan zuen azken afariaren aurretik. Guk ulertzeko eukaristia ez dela bakar-bakarrik gauza espiritual bat. Hau da, bada gauza espiritual bat, baina ez dela bakarrik guk pertsonalki jangoikoarekin dugun tratua, eta hori ere bada, baina ez bakarrik. Baitere nahi du Jesusek eukaristiak denok bat egin gaitzala. Normalean, bertan denok elkartuz, oraingo egoera hontan egin behar izan dugu eta egiten ari gara beste modu honetan, naiz eta elkarrekin ez egon fisikoki, baino bai espiritualki, elkartzen gera jangoikoaren aldarearen inguruan. Eta, hain zuzen ere, pentsatu behar dugu Jesusek hoxe ulertarazi nahi izan ziela apostoluei, eta haiekin guri ere bai. Eta eukaristia ospatzen hasi aurretik, gainera halako keinu berezi hura egin nahi izan zuen, bere ikasleen hankak garbitzearena. Guri erakutsiz, eukaristiarekin eta kristau bizitzarekin ezinbestean lotua dagoela, hain zuzen ere, sarbitzua, karidadea. Hauxe da, Jesusek ulertzen eman nahi izan digun gauz oso importante bat. Eukaristia ospatu horretik, aurrera, beren ikasleen hankak garbitu nahi izan zituen, elkarri lagunduz. Erakutsiz, lehenengoa ez dela, eserita egon eta besteek bera sarbitzeko, baizik eta besteen alde egiteko. Eta, hala esan zien, bera maire maixu izanik, hala ere, gauza horiek egin zituela, eta esan zien, egin zuek ere gauza bera bestei. Eta gaurko evangelioan, eta honekin geldituko naiz, batez ere agertzen zaigu Jesusek nola aipatu zien batek salduko zuela. Hau da, Jesusek egindako profezia bat. Gertatu aurretik, berak esandako gauz bat. Hau da, hain zuzen ere, gauz bat gertatu horretik, gertakizun bat gertatu horretik, aldez aurretik Jesusek aipatutakoa. Eta kasu honetan, esaten die, nire ogitik jaten duena kontra jeikiko zait. Eta bere
ikasleen hankak garbitzen ari zela. Une hartan, seguru asko, inork ez zuen ulertu. Ohituta zeuden Jesusek askotan, modu hortan, modu misteriotsuan, hitz egiten zuen parabolatan, edo halako irudiak egiten zituen, halako konparazioak, eta horietako bat izango zela pentsatu zuten seguru asko, baino piztuera ondoren, eta gainera, Judasen traizioaren ondoren, edarki asko ulertu zuten. Eta Joanek hau idazten digu, ja halako perspektiba horrekin, ikuspegi horrekin. Eskatzen diogu bada, Jangoikoari, guri ere piztuera ospatzeak adimena, ulermena zabaldu dezaigula. Bere hitza, bere aginduak, bere berri ona gure ganatzeko doaia izan dezagun. Eta egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, gure mundu hontako herrialde guztien alde. Batzuk oraindik oso egoera zailetan, beste batzuk itxaropen handikin, oraindikan gehiegi jakin gabe, beti halako gildurrakin, baino hobera dijoazenak. Eskatuko diogu Jangoikoari egoera hobetu dadin. Eskatuko diogu Jangoikoari pandemia hau gainditu dadin. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Gure otoitza jauna eta gure eskaintzak zure presentzian gogoko izan daitezela eta zure graziak garbituta modu duinean parte hartu dezagula zure maitasunaren sakramentuetan Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko ahal guztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri.
Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, haudeku hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Darean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zuen etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialdun beti erekoa. Jesu Kristoren piztueran bizitza eternorako jaioarazi gaituzu. Egizu Paskoako sakramentuak guregan fruitu ugaria egin dezatela. Eta orain hartu dugun janariak gure bizitzak sendotu ditzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin berenka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Goazen, goazen guztiok, Virginia magana, eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana. Eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana.